arrazoi ezberdinak eramaten gaituzte kontzertu hau egitera, baino tarteka pozarako eta festarako ere guneak behar ditugu eta bi herriak elkar egiteko erabiliko dugun espazio bat izango da. Bueno, musikak esan egiten du, salatu egiten du, sentsazioak edo sentimenduak adierazteko balio du, bide ona da hitzaren bitartez, baina baita musikak ritmoa dauka eta poza dauka bere hortan eta festa dauka eta esan behar dena esatea eta gainera pozaren bitartez formula edo bide ona dela. Iruditzen zait, herri saharauiarraren auzia ezinbestean babestu beharrekoa dugula. Zapalduak izan diren herriak edo zailtasunak izan dituzten herriak elkarrenganako hurbilketa hori normala eta zentzuzkoa dela.